Kaixo eguerdion, emakume nazioarteko egunaren biharamuna dugu gaurkoa. Mugimendu feminista greba feminista orokor batera deitu du, zaintza eskubidearen alde. Hain justu, zaintza eredua eraldatzeko behar aldarrikatzeko eguna izan zen atzokoa, eta milaka herritarrek kaleak hartu zituzten martxoaren 8ko mobilizazioetan. Olatu morea iniz baino indartsuago ikusi da Euskal Herri osoan. Kalean borroka feministarako aldarriak lau aizetara zabaldu dituzte. Eta horrekin batera, zaintza erdigunan jarri dute denon eskubia dela ulertuta. Zaintza sistema publiko komunitario baten alde eginez eta sektoreko langileen lan baldintza duinak eskatuz. Martxoaren 8tik abiatuta mugimendu feministak greba orokor batera deitu du. Ez dugu promesa huts gehiagorik nahi. Ez da gure diskurtsoaren kaptazio gehiagorik nahi ere. Zaintzarako eskubide unibertsala exigitzen dugu, eta zaintza horiek negozio izateari ustea. Eta greba guretzako bada tresna bat, bada langileontzako tresna bat, greba hori feminismotik berrindartzea, berri irakurtzea importantea da, garrantzitsua da, eta zentzu horretan bagoaz, ez? Bide hori eraikitzen prozesu honetan. Zaintza eredua eraldatzeko behar aldarrikatzeko eguna izan zen martxoaren 8ekoa, eta milaka herritarrek kaleak hartu zituzten. Kaleak, gaua, gureak dira! Instituzioek eta sindikatuek ere bat egin zuten mugimendu feministak deitutako mobilizazioekin. Goizean alaberrela sindikatuak Bilbon egin zuen manifestazioa, zaintza zerbitzu publikoetan izandako murrizketak salatu zituzten. Eta zaintza lan hoiek gainera, bueno, aldarrikatzen dugu partekatu behar direla, inkluso eremu ez profesionalizatuetan, ez? Hortaz, zaintza sistema publiko doan duin eta kalitatezkoa aldarrikatzen du ELAK. Aldiz Lab sindikatua Euskal Herriko hiriburu nagusietan kontzentratu zen. Bizkaiko Foru Aldundiaren aurrean eta Sabinetxaren aurretik igarotzen ertzaintza oldartu zitzaien. Ostera Donostian ere tentsiuna sortu zen. Sindikatuak idatzi bat helarazina izan zion Aldundiari, baina sarrera ukatu zieten. Eta gure ustez, zaintza, denok jaioganetik ezinbestez behar dugun zerbait izanik eta gizartea hau sostengatzeko ezinbesteko zerbitzu bat eta beharra izanik, ba gure ustez horrelako funtsezko eskubideak bermatuak izan beharko lieke. Bestalde pentsiodunek ere bat egin zuten mobilizazioekin. Euskal Herrian 1.000 eurotik beherako pentsioak dituzten emakumeak 200.000 baino gehiago direla nabarmendu dute, eta milaka eta milaka direla 700 eurora iristen ez direnak. Zainketa lanak partekatuak izan behar direla ere esan dute, eta horretarako sistema bat aldarrikatu. Zaintzan eredua bultzatzen nahi diana da, gukor, bai gure ilobei, bai gure kideei, eta deno zaintzea, ez? Baina usten dugu, konpartitutu behar degula. Zaintzaren sektoran lan egiten duten gehiena gainera emakume migratzaileak dira, eta horien egoera are larriagoa dela salatuz, mugimendu feministak eta sosa arrazismoak atzerritartasun lega indargabetza eta pertsona guztien erregularizazioa eskatu dute. Las mujeres migradas existimos, que las mujeres migradas, aunque no puedan salir, sobre todo las mujeres que se dedican a los cuidados, al trabajo interno, no puedan salir a manifestarse, nosotras estamos aquí para hablar por ellas, porque existen toda un marco legal, que es la ley de extranjería, que les impide regularizarse. Eta nola ez ezin ahaztu horrelako egun garrantzitsu batean preso dauden emakumeak. Euskal Emakume Presoek jasaten duten zigor hirukoitza salatu dute Iruñean. Emakume presoak izateagatik urte luzeetan are bakartuago eta are urrunduago egoerutan dira. Sistema patriarkalaren adierazle garbinetakoa den kartzela sisteman zigor kruderago bat jasanik. Honetaz gain, Euskal Emakume presoak ere zigor gehigarria dute, salbuespenezko espetxe politika. Honen ondorioz eta emakumeentzako izendatua dauden espetxeen eskasia dela eta Euskal Emakume presoen egunerokoa gizonezkoena baina zailagoa da. Argi dago oraindik egiteko asko dagoela, baina herria borroka feministarako prest agertu da, pausoz pauso gizarte berdintxoago baterako bidean. Milaka emakume kalera atera ziren atzo martxoak 8an, denon bizitzak erdigunera zaintza iraultzea dena aldatzeko lelopean. Euskal Herriko mugimenduaren aldarri nagusia zaintza erregimen kapitalista eta patriarkala eraldatzea izan zen.
Bestalde, Espainiako atzerritartasun legea bertan bera uzteko eskatu dute Hego Euskal Herrian. Nerea? Beste behin ere arratsaldeko manifestazioak jendetsuak izan ziren hiriburu guztietan. Zaintza sistemaren aldaketa azpimarratu zuten. Horrekin batera, zahar egoitzetako eta etxeetako langileak balioan jarri zituzten eta emakumeen migratzaileen egoera salatu zuten. Eusko Jaurlaritzak berriz gizarte zerbitzuen plan berria aurkeztu du gaur goizean. 2030erako zaintza sistema eraldatzeko beharra nabarmendu dute emandako hitzaldian eta era berean zerbitzu hauetarako aurrekontua 150%-era igotzea aurreikusten dute. Plan honen bidez, berdintasun handiago lortzeko urrats berriak egin nahi dira. Familia gabetza eta gizarte zaintza desfeminatzea. Gizarte zerbitzuen euskal sistema, gizarte zaintzez arduratzen den sistema publikoa da. Zainketen lana etortzea, soldata egokia barne. Familiako zaintzaren pisua gutxitzea, erakundiena indartuz. Zainketa lana sektoren gizonen eta emakumeen artean banatzea. Eta la zaintzen duenari, ahotsa emanez irudikatzea. Eta Ipar Euskal Herrian erretreten erreformen aurkako mobilizazioek bere frituak ematen hasi dira. Momentu simbolikoa bizi zen bart gauean. Izan ere frantses senatuak erretiro adina 62 urtetik 64 urtera gibelatzea onartu du. Il va être procédé au scrutin public dans les conditions fixées par l'article 56 sur l'ensemble de l'article 7. Le scrutin est ouvert. Plus personne ne demande à voter. Le scrutin est clos. Votants 345, exprimés 316, pour 201, contre 115. Le Sénat a adopté l'article 7. Eta Frantziarekin jarraitu behar dugu, izan ere Emmanuel Macron presidenteak abortua konstituzioan sartzeko lege proiektu bat aurkeztuko dutela iragarri du. Je veux aujourd'hui que la force de ce message nous aide à changer notre constitution afin d'y graver la liberté des femmes à recourir à l'interruption volontaire de grossesse, pour assurer solennellement que rien ne pourra entraver ou défaire ce qui sera ainsi irréversible, pour adresser aussi un message universel de solidarité à toutes les femmes qui voient aujourd'hui cette liberté bafouée. Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak ia astebete irango duten itxialdia eta baragoa egingo du martxoaren 13tik 18ra bitarte. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa behingoz lortzeko. Horrez gain Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari gutxieneko pentsioak kopuru horretara arte osatu ditzatela eskatuko diete. Aiara Durreta. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak 5 urte daramatza 14 ordainsarietan 1.080 euroko gutxieneko pentsioa exigitzen eta adineko eta pentsionentzako gutxieneko diru sarrerak bermatzea eskatzen dizkiote Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari. Hala, pentsiodunek beste pausu bat emango dute eta martxoaren 13tik martxoaren 18 arte itxialdia eta baraua egingo dute Bilbon. Zehazki Bilboko Bilbao Center hostelean eta martxoaren 18an gainera manifestazio egingo dute Bilbon, Eliptika plazatik abietuta eguerdiko 12etan. Datorren astean hasita, datorren astelenean hasita egingo dugun itzialdi horretan, gure ardatza izango da 1.080 euro aldarrikatuko dugu
gutxinezko pentsinoa 1.080 euro, baina ja behar dugu. Ja. Eta hori da, aldarrikatuko dugula, duguna. Ba, oso simple, arrazoi desberdinak, ez da azalduko ditut. Bat, dirua badago, bai Madrilen, da bai Eusko Jaurlaritzan, da bai Nafarroko gobiernoan. Bi, Euskal Herrian 200.000 persona jubilatuak emakume eta gizon ditugu 800 eurotiken bera kobratzeuenak. Hirugarrengo arrazoia, borondatea behar da. Borondate politiko behar da hori bideratzeko. Bestalde Bizkaiko Merkataritzak gaur negoziazio bilera du lan hitzarmena berritzeko. Egiten duten 27. batzarra da gaurkoa. Aurrekoan patronalak KPI-aren araberako soldata igoerak eskaini zituen udako larun bat arratsaldeetan lan egitearen truke. Baina sindikatuek hori onartezina ikusi zuten. Hori dela eta aste santua baino lehen hiru greba egunetara deitu dute ELAK eta LABek. Horrez gain martxoaren 26an Bizkaiko merkataritza sektoreak mobilizazioa egingo du denbora librearen balioa azpimarratzeko aiara. Negoziazio bilera izan dute Bizkaiko merkataritzako patronalek eta sindikatuek lan ituna negoziatzeko. Irudira Bizkaiko merkataritzan izesuta dauden itunak zehazki Arrua eta Oinetakoa, non 500 langile baino gehiago diren, ehungintza merkataritzakoa, 3.700 baino gehiago dira eta merkataritza orokorrekoa, 6.600 inguru dira. Gaurko bilerak ez du korapiloa askatu, egiten duten 27. batzarra da. Aurrekoan patronalak KPI-aren araberako soldata igoera eskaini zien, baina horren truke udako larun bat arratzaletan lan egin behar zuten. Eta sindikatuentzat hori onartezina da. Horrela LABek eta ELAK mobilizazioak iragarri dituzte, aste santua aurretik hiru egunetan eta horrez gain martxoaren 26an igandean mobilizazioa egingo dute, denbora libraren balioa azpimarratzeko. KPI-aren igoera onartuko lukeen proposamen bat, baina nolabait horren trukean planteatzen dutena da udako larun bat arratsaldeetan lan egiteko aukera kontemplatzea. Akordio bidez, baina lan egiteko aukera. Hemen kontua da, akordioak enpresa askotan trampa bat direla, ez? Enpresa handietan agian badago langile antolakuntza bat eta gaitasun bat enpresarekin negoziatzeko, baina realitatea da hemen sektore honetan enpresa gehienak txiki eta ertainak direla, langileek ez daukatela ordezkaritzarik, beldur handia dagoela eta beraz akordioak bukatzen duela izaten enpresak nahi duena. Oso denbora libre gutxi daukan sektore bat da, ordutegi komertziala kontziliatzeko praktikamente zinezkoa da, eta orduan sektore honetan daukaten arnaz gutxi hori hain zuzen dira udako larun bat arratsaldeak eta hitzarmenak urtean ematen dizkien lau larun bat libreak, lau bakarrik. Igande baten mobilizatu zain zuzen ere denbora librearen balio hori azpimarratzeko eta beste alde batetik aste santu aurretik hiru greba egun egiteko planteamendua daukagu ez baldin bagara lehenago akordio batera iristen. Eta Zaldibarren duela hiru urte gertatutako hondamendiari helduko diogu orain. Izan ere, zabortegiko kudeatzaileak beste delitu batengatik deitu dituzte deklaratzera. Berte Recyclingeko arduradunak ikertuko dituzte lurralde antolaketaren aurkako delitu batengatik. Joan den hilean hiru urte igaro ziren Zaldibarko zabortegia amildu zela. Kalteak ikaragarriak izan ziren. Bi langile desagertu dozenaka mila tona lur toxiko eta hondakin arriskutsu maldan bera jausi eta diosina, furano eta metal astunez bete ziren eskualde jendetsu baten airea, lurra eta ura. Gertatutakoaren arira bi auzi ireki ziren. Bata ordea langileen segurtasunaren aurkakoa 2021 itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Zabortegia amiltzan hildako langileen eta enpresako arduradunen arteko akordioaren bidez, zuhurtziagabekeriazko hilketa ezarri zieten akusatuei, eta horri dagokion 6 hilabeteko zigorra.
Hori ala ez zuten espetxera joan behar izan auzi horregatik. Bigarrena berriz ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa Durangoko lehenengo instrukzioa auzitegiaren eskutan dago. Eusko Jaurlaritzako hiru ingurumen teknikarik ikertu gisa deklaratu beharko dute. Letra duen grebaren ondorioz, urtarrilean eta otsailean egitekoa ziren zenbait deklarazio maiatzaren 25ra atzeratu dituzte, eta martxoan egitekoa ziren beste zenbait deklarazio atzeratu egin ditu Durangoko epaitegiak, apirilaren 25ra. Hain justu Geiserra TPC ingeniaritza enpresako 5 langile deitu ditu epaiak deklaratzera egun horretarako. Testuinguru honetan berria da bideak emandako informazioaren arabera Zaldibarko zabortegiaren amiltzaren auzian beste delitu baten zantzuak ikusi ditu fiskalak. Lurralde antolaketaren aurkako delituagatik ikertuko dituzte. Ildo horretan ikertu gisa deklaratzera deitu ditu Berter Recycling 2002 enpresako buruak eta Geiser HPC ingeniaritzako arduradun bat. Horiek ekainaren 15an pasako dira epaiaren aurretik. Berriak iragarri du ertzaintzak delitu hori frogatutzat ematen duen txostenaren arabera hartu duela fiskalak diligentzia horiek irekitzeko erabakia. Salaketa arabak gogor salatu du Euskal Lurraldean preso dauden pertsonek espetxeetan bizi duten egoera. Salaketa elkarteak adierazi duenez, espetxeetan pertsonen 75%ek gaixotasun mentala dute. Hori dela eta elkarteak aldarrikatu duenez, suizidioaren aurkako protokoloaren pean, egotea lehenengo neurria izan beharko litzateke. Nerea Garcia. Salaketa Arabak azpimarratu du azken egunotan gertatutakoa soilik dela izebergaren punta. Bestalde, Maleken familiak adierazi duenez, Zaballako kartzelan gertatutako heriotzaren kasuan pertsonatzea erabaki du. Otsailaren 28an Zaballako espetxean 22 urteko isolamendu egoeran zegoen pertsona baten gorpua aurkitu zuten. Martxoaren batean berriz Martuteneko espetxean 57 urteko gizona hilda aurkitu zuten. Salaketa Arabak gogor salatu du Euskal Lurraldean preso dauden pertsonek espetxean bizi duten egoera. Azpimarratu dute gertatutakoa soilik dela izebergaren punta baino ez. Gertakari hoien aurrean, Salaketa Arabak irmo eta izututa salatzen du Euskal Lurraldean preso dauden pertsonek bizi duten egoera. Horrela, beren burua hiltzea irtenbide bakartzat ikus dezaten. Salaketa elkarteak adierazi duenez espetxeetan pertsonen 75%ek gaizotasun mentala dute. Hori dela eta elkarteak aldarrikatu duenez, suizidioaren aurkako protokoloaren pean egotea lehenengo neurria izan beharko litzateke. Aste arte honetan elkarretaratzea egin dute Gasteizen egoera salatzeko. Bestalde, Maleken familia bertaratu da eta adierazi duenez Zaballako kartzelan gertatutako heriotzaren kasuan pertsonatzea erabaki du. Presoa zein egoeratan zegoen ikertzeko eta aurreko asteetan zein heriotzaren egunean bertan espetxe administrazioak nola jokatu zuten jakiteko. Familiak euskal erakundeek izandako jarrera salatu dute. Justizia zailarekin egon ginean negoziatzen ia bi egun, gure gorpuari eta gure familiarreari negaregin baino, ba, negoziaketan egitera egon gara behartuta. Jarrera guztia, violentza instituzional bezala bizitu izan dugu momentu guztian, eta gure dolua noiz hastiko zen zaildu du, ez? Beraz, nik uste instituzioak ere humanitatez eta duintasunez tratatu behar dute bai presoak eta baita bere senideak oso momentu latzak eta gogorrak direlako guretzat. Maleken gorpua Euskal Herrian dago oraindik, bere jaioterrira berri aratzeko zain. Arazo burokratikoek atzeratu dute leku aldatzea, izan ere familiak salatu duenez Maleken pasaportea galdu dute. Bestalde, martxoaren 9tik aurrera, Labe Gazte Laborategian emakume ugari izeneko erakusketa ikusgai izango da. 6 emakume gazteren lanak jasotzen dituen erakusketa da hain zuzen ere. Nerea.
Lorena Eskala, Iratze Mencia, Nefero Laizola, Sofia Velasco, Ariana Ruiz Dazua eta Maider Laza artistek osatutako topaketa artistikoa da. Martxoaren 9tik ikusgai izango da Labe Gazte Laborategian, San Vicente Paul kalean. Ipar Euskal Herrira bueltatuz, Euskal Konfederazioak eta Azterketak Euskaraz kolektiboak agerraldia egin dute gaur Baionan, apirilaren 22an egingo duen manifestazioa aurkezteko. Leloa, Azterketak Euskaraz, Euskarari trabarik ez, Euskarak bizi behar du izango da. Bestetik, Euskalgintzarako baliabide duinak aldarrikatu nahiko dituzte manifestazio horretan. Honela salatu du Peio Jorajuriak, Seaskako lehendakariak, eragileek bizitzen duten prekarietatea. Badira ere beste arazo handala bat. Oartzen gira gaur egun hizkuntza politika Ipar Euskal Herrian gelditua dela. Azken urteetan, Euskaren erakunde publikoaren aurrekontua izoztua da eta ez da baliabide ekonomikorik Euskalgintzako elkarteak laguntzeko eta denak itoak dira langileak ezin pagatuz, eramaten duten lana ezin eginez behar diren balintzetan. Ele eder hainit zentzuten dugu, baina berritugu ekintzak, berritugu neurriak, berritugu baliabideak, berritugu erabaki ausartak, berdugu hizkuntza politika bat gaur martxan ezarriko dena Ipar Euskal Herriaren zat. Tua, bozkatu zen, dola horai zazpi urte denak ados ezarri ziren errateko eberen aurrekontua doblatu berzela. Baina neok ez du egin. Erri elkargoak, Akitania berriak, departamentoak, egin esku dute beren partea igotzea. Hori lehen urratz gisa hori beharrezkoa da, diruz duten ekarpen hori onditu behar da. Gaur egun diren laguntzen doblea behar dugula eta hori aldarrikatzera joaten gara apirilaren 22an, baldintza duinetan lan egiteko eta hizkuntza politika sendo bat za. Azterketan gaiaz gain, badira ere beste arazo handala bat. Oartzen gira gaur egun hizkuntza politika Ipar Euskal Herrian gelditua dela. Azken urteetan, Euskaren erakunde publikoaren aurrekontua izoztua da eta ez da baliabide ekonomikorik Euskalgintzako elkarteak laguntzeko eta denak itoak dira. Ele eder hainit zentzuten dugu, baina berritugu ekintzak, berritugu neurriak, berritugu baliabideak, berritugu erabaki ausartak, berdugu hizkuntza politika bat gaur martxan ezarriko dena Ipar Euskal Herriaren zat. Eta Gasteizen mugikorretako aplikazio berri bati esker, hiritarrek taksiak eskatzeko aukera izango dute. Martxoaren 14an jarriko da abian aplikazioa, eta besteak beste automota aukeratu ahal izango da edota ibilbidearen kostua ikusi ahal izango da aldez aurretik.
Eta kultura arloan Silvia Pérez Cruz musikari katalanak Gasteizko jazaldian izango da. Bere disko berria aurkeztuko du Mendizorrotzako agertokian uztailaren 8an. Jazaldiaren 46. edizioa da aurtengoa eta uztailaren 3-8 bitartean ospatuko da. Bestetik, gaur bertan hasiko da Loraldia jaialdia Bilbon. 9. edizioa du aurten eta gaurtik hasita martxoaren 26 bitarte euskarazko hainbat kultur ekitaldiez gozatu ahalko da. Musika, antzerkia, dantza, zein literatura taularatuko ditu jaialdiak. Urutzaketa galdu da galdu hain She down for ya berando da igual eskerrak emateko baina egoera hartan amez txar hartan harrapatuta geunden presoen egoera aipatzearren kanpoan ez da teiago gorrion magrisak itxilean lastantzen. Martxoak 8 eta emakumeaz mintzo garela, emakumezkoen futbol derbia ospatuko da arratsalde honetan Osasuna eta Atletiken artean. Erreginaren kopako final laurdena partida bakarrera jokatuko dena. Norgehiagoka arratsaldeko 6:30 izango da Taxoaren Iruñean. Afizioak jada sarrera guztiak agortu ditu. Bai, osea, biharko partida da guztiok jokatu nahi dugun partida bat. Goazko ditugu pues, biharko eguna izteko eta saiatuko gara aldugun guztia ematen eta ea irabazten aldugun gure jendearen aurrean eta saiatuko gara aurrean gure abiadura aprobetsatzen eta pues, ditugunak sartzen eta atzean pues, temporada osoan demostratzen izan garen bezala ba, gol gutxi konzeditzen eta sí, yo creo que es la mejor noticia, ¿no? Que mañana estemos con nuestra gente, que la gente se haya animado a venir a vernos y pues bueno, ahora intentaremos devolver todo esto con fútbol, con alegría y sobre todo intentar que mañana sea una fiesta de no solo de fútbol femenino, que sea una fiesta de Osasuna. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian duzuela eskuragarri. Gero arte. Uoldeak proiektua
Izenak esaten duen bezala, uholdeen inguruan hitz egiten du. Pasaren urtean, justonia atarrabean egon bizitzen, eta oso gertutik bizi izan nituen atarrabiako uholdeak. Orduan, momentu horretan hasi nintzen pues, pentsatzen pues, hori, ideia polita izango litzatekeela uholdeen gaian zentratzea, nire proiektu artistiko hasteko. Nire pasatzen dena benetan, oza, momentu hori non arazo bat daukasun eta konpondu behar duzun. Landa ere muan izatea niretzako normala izan da, ze hemengoa gara, tailerra hemen dago, herri txiki batean, orduan, oza, ez diogu atentzio asko jarri, joan den urterate, deskubritu genuela, landa ere muetan ari direla gauza asko mugitzen. Gogoan daukat, neskato bat zinela, arraunean bazen biltzala, ilusio handiarekin, familia arraun zalea. Nondi dator? Noiz da zagit goratzen dezu momentua, edo behintzat kontatu dizutena. Arraunarekin noiz hasten dezu harremana? Ba, nik esan nuke txiki-txikitatik etxian, ez? Aita arraunlaria izandakoa da, entrenatzailea, bueno, bizitza guztia arraunari lotuta pasa du, eta nik esango nuke hasi nintzela legez alnuenean. Bestela txikiago izan dare nahi nuelako hasi ez, baina bai, uste dut okerrez banago 87an hasi nintzela, 87-87, 11 urte nituela. Eta orduroztik pasa nituen, esango nuke 5 bat urte edo arraunean. Hau kokatzeko, Urkirolaken kokatuko dugu, Donostialdean? Urkirolaken hasi nintzen, lehenengo urtea, eta gerora arraun lagunak era joan nintzen. Zeuden Donostin ikusten neska bakarrak bertara juntzirelako. Naiz eta maia ezberdinekoak izan, behintzat aldagelan eta emakume gehiago zeudelako, eta orduan bigarren urtean arraun lagunak era joan nintzen, eta nahi nituen gainintzeko urtiak. Esan dezakegu haurtzaro beraz, arraunarekin lehen harremanak etxean? Bai. Bai, aitak eramaten gintuen entrenamendu guztietara berekin, da, bueno, txiki-txikitati, Kataluniara, ez dakit zer, beti eramaten gintuen, da, txiki-txikitati, bai, beti bizizan dugu etxean asko aitaren trajektoria edo. Beraz, nolabait, erentzia mota bat izan da, arraunarena. Edo nola ere, zuk zure horrek, zure bideari heltzen diozu, Urumea bazterrean, eta esango dugu, Kontxa inguruetan, ez, Donostialdeko bai, unetan. Bueno, bai, oza, Donosti beti bilizan ez, egia da nere garaian etzegola neskarik, apenas, Donostin esango nuke igual bakarra nintzela, hasi nintzenean. Nera dinekoa, esanet. Eta orduan, bueno, nahiz eta Kontxan ezin izan dudan arrauna egin, orduan amairu neska ezinezkoa zalako ia maia bat berean elkartzea, beti baian ibili izan naiz, eta gero bus bai legution, eta bueno, holako aulki mugikorra egiten nuelako, aulki finkorik egiteko neska askorik ezinen, eta horregatik. Bueno, esan dezakegu burutik pasa zitzaizunik une batez, ibilbide garai hoietan, haurtzaroan, nerabezaroa, burutik pasa zitzaizun, uneren batez, epaile lanetan arituko zinenik, helduaroan, gaur egun. Ez, inundik inora, ez kebaloa. Baina harremana izan duzu, epaile lanekin, horren erreferentziak izan dituzu, ez da? Bai, baina nik uste eta zuk arraun egiten dezunean edo, ez ezu lehen jungo momentuan pentsatzen noizbait, zu horren, beste horren paperean egongo zarenik, ez? Gainera, bueno, beti kirolaria izan da eta ez, beti iruditzen zaizu parte bat igual ez ainonak, ez, zurekiko gehien bat kirol guztietan, ez nahi dut, beti ez, izango da, ez, pixkat tokea mango izunetak ez dertu, hori nik ondik inoraz duen imaginatu
Naiz eta goatzen deten, osea goatzen ditut ni arraunean nenbilenean ze paie zeuden eta oso tratu ona neukan gero beraiekin. Baina keba, osea burutik pasa, nik uste eskaini zidaten arte behartzalako jendea, vamos, inoiz ez. Epaile lanak aipatu ditugu. Galdetuko dizut horrerago, ea emakume epaile izateak zer dakarren, baina jakin dezagun, epaile lana ardura handiko lana da. Kirol leietan, epaile lanetan ari denak izugarrizko ardura du, ez ikuslegoaren aldetik bakarrik, partaideak, kirol taldeak, askoz ere gehiago, jarduera ekonomikoak ere badira, ardura handiko lan bada. Zer nola hartu zenuen proposamen hau jaso zenuen momentuan? Hombre, arraro, eskini ziatenean, hombre, arraun asko gustoko dut, nuen esan barru nuen ez, baina dut, eta nahiz eta inoiz izirudikatu paper horretan ez, ba, bueno, orduan beharrezkoa zan, egia da epaieri gabe ez zindela kirolik egon ez, kirol guztietan daude epaileak ez, arauak dauden bezala, epaileak egon behar dira, eta oso gutxi zeuden, orduan bueno, aitak eskini zidan, haber probatu nahi nun, da bueno, etzela inoa kontraturik egin behar, probatu, ikusi eazemuz, eta bueno, eta niretzako, bueno, pues, probatu nuen udara bat, eta hola denbora gutxiko gauza izango zala uste nuen, eta bueno, azkenan 13 urte pasa dira, baina bai, hasieran, ba bueno, pixkat probatzen hasten zera, egia da ez dela igual futboleko arbitro bat bezala, ez, baira dela figura bakarra edo, ez, naiz eta gero gehiago egon, arraunean bai gaudela 8 bat edo, eta talde lan hori askoz esanguratsua dela esango nuke, ez, pues, adibide bat jartzeko, ez futbolekoa nahiz eta bereiek igual izan 15, beti figura bat dago, ez, eta hori sinalatuko dute, hori arraunean igual ez, arraunean bai garela, eta orduan, bueno, probatzen hasi nintzen, ikusi nuen nola gustoko nuela, eta azkenan arrauna ezagututa ere abantaila handia zala gero, ez, arauiek praktikara eramateko garaian dela, eta orduan hori jarraitu nuen, eta gaur arte. Talde lana da, epaile lana arraun munduan, ondo azaldu duzun moduan. Bazenuen erreferentziarik, eskaintza jaso zenuen epaile lanetan hasteko, bazenuen erreferentziarik emakumeren bat epaile lanetan aritu izanarena. Bai, gogoan nuen Gipuzkoan bat ibilitakoa zala, baina ni arraunean ibilitako garaietan, baina ni hasi nintzenean uste dut bakarrik nengoela. Gipuzkoan Bizkaian bai zegoela beste neska bat, eta gerora bai sartu zala Gipuzkoan beste neska bat, baina gehiago ez ustet Gipuzkoan behintzat ez garela bi baino gehiago izan. Orain hola buruz ez nuke jakingo, baina bueno, esaterako Euskadiko Arraun Federazioan 40 epaile baldin bagera 5 gera neskak gaur egun, asike tanik 13 urtera mezkit beste neskak uzet beste 12 emango ditula eta ustet gehiago lehen baten bat bazegoen, baina beti minorian, bai. Pentsatzen dut, tokein batetara mugitzeko beharra izango duela, ardura honek, ze askotan bat baina gehiagok Kontxako banderarekin lotu lezake akaso arrauna, beste lehiaren bat, baina geografian lehen aipatu duzu, haurtzaroan Katalunia aldera ere joan izan zinatela, aita arraunlari zen garaietan, gaur egun epaile lanetan, ideia bat egin dezan entzuleak, nondik nora mugitu behar du arraunean ari den epaile batek? Ba, segun ze maiatan da bilen, gu adibidez, gu kantauri itxaso guztian, oza, kantauri osoan zehar mugitzen gara. Neguan, esan dezun bezala, jendeak ez du ikusten udaraz aparte egiten dugun beste lan guztia ez, baina bueno, gu orain ja abenduan uste eta ziko garela kirol eskola, da, bueno, maia txikiagoko arraunlariekin, bateleko liga guztia, aurkiguneko horreko liga guztia, hori normalen negua egiten duguna da, zera, lurralde bakoitzeko epaileak berain lurraldetan, orduan mugitzen gara, ez, Gipuzkoako kostan, Euskadiko txapelketetan ja bai mugitzen garela gehiago, eta gero udaran bai, ba, Galiziraino joan gaitezkela, oza, Kantabria, Galizia, eta hemengo kostalde guztia. Bera bai, biak aurrez aurre ikusteko, jakiteko ere Orion nola erantzuten duen ohorezko mailan, bihar etxean, estropa eremu berrian, eta Zierbena ere,
ikusi nahi dut hemen deia zuzen honetan igual. Esan genezake beraz, azken hamarkada honetako bilakaera honetan argazki ezoikoak, honezkero ohikoa bilakatu zaizkigunak ikusi ahal izan ditugula, alegia Kontxako bandera hitzordu nagusitzat hartuta, irailean, emakumezkoak aritzea, leian, eta epaileen lantaldean emakumezkoak ere ikusi ahal izatea. Esan genezake ohiko bilakatzen ari den argazki bat, baina garapen baten baitan eta oraindik ere pentsatzen dut. Bai, azkenan horrek niretzako bai, osea, kriston lanketa eginda eta asko dago egiteko, ez? Osea, bai alde batean eta bestean. Osea, azkenean gero da ere zerri ematen diozun zuk ikusgarritasuna. Zuk telebistan bi epaile ikusten baituzu eta bat neska baldin bada, ez? Bai bilatzen, osea, bai dala irudi parekide hori, baina gero sinatzera goazenean neska bakarra da beste zazpi gizonezkoekin batera, ez? Orduan, bueno, gero liga berak bai, aurten bueno, aldaketa egongo da, eta datorren urretik aurrera, pues, lau traineru bakarrik diot liga, jendeak ezagutzen duen ligan, eh? Osa, udako ligan, lau traineru parte hartzen zuten orain arte, orain sortzi izango dira, baina, bueno, mutiak amabi dira, ez? Dena den nik beti pentsatzen dut, gauzak ezin direla, ere ez teiatutik egiten hasi, nik ustez, inbertsio handia, arrauntaldeketak, jende ez gazteakin egin behar du eta gauzak egin behar dira lanketa hori egin ondoren. Ezin gara hasi orain 10 trenoreko 10reko liga batekin gero agian ez horrek luzera ez badauka jarraipenik eta nikuzte azkenean oso ondo dagola gauzak parekatzen joan behar direla baina bueno ezin garela ere hasi kriston liga egiten gero ez badegu inbertituko ez gazte jendea eta erakartzen arraunean astera eta pixkat
hori, agenda animatzea, ez, gehien bat, neskak eta arraunean txikitatik astera eta horrek jarraipen bat izan dezan. Esan genezake, emakumezkoen arraunaren arrobiak, ez, zaintza behar duela, arreta behar duela, bai. Biziraupena eta etorkizuna kalitatezkoa behintzat bermatzeko, bai. Ez? Bai, eta ber, eta gorakada handia izan dela, nik uste dut behiratuko bagenitu lizentzia kopuruak duela martutakoak eta oraingoak gazte arrobi mailetan gorakada izugarria izan duela, ez? Baina nik uste dut azkenen hori zaindu behar da. Hori ez badago, gero egin dezakezu 8 teneruko liga bat, baina kalitatezkoa bada, ez bada ere, etzaio ikuslari erakargarria egingo, ez? Eta hori dena azkenean ruleta bada, baina ruleta horretan gauza guztiak ondo egin behar dira, gero ezin dezuna da egin ez dakitzen bat aldetako liga bat, gero jendeari, osea, interesa ez badio pizten, ez? Orduan, nik uste, bueno, orain gauza ondo ari dira egiten, arrobietan neska asko daude, ja beraientzako, ez, azkate ja erreferente batzuk direla ja traineruetan ibiltzen diren hoiek edo ez, edo Euskadiko selekzioarekin doazenak Europako txapelketara. Ba, bueno, ez, azkenean lanketa, nik uste telebistan traineru liga hori ikustearaztea, baina askoz ere atzetik, luzeagoa dela, edo ez. Esan dezakegu beraz, arrobi lan horretan garrantzitsua dela erreferentziak lantzea, goi mailako kompetizioan dabiltzan emakume arraunlariena, ez? Bai. Etorkizun hori bermatzeko. Bai, nik esango nuke azkenean, kirol guztietan bezala, geroz eta mai altuago egon, ikuskizun politagoa izango da, kompetentzia gehiago egongo da bai, eta horri lotuta, ez, txikitatik hasten diren arrobiko neska guzti horiek, beste grin bat, ez, sortuko zaie, maila horretara iritsi nahi dutelako, ez, ez da berdinazu kirol batean astea, eta bueno, ez, jakitea igual, maiatetara iritsi zaitezkela, eta bueno, hortikan aurrera igual ez dakazula hola inungo, ez, ezer berriagori, baina nik uste gaur egun geroz eta maila altuagoa eta geroz eta kalitatezko liga hobeak eta egiten duazen heinean arrobiko, ez, arrobi hori mantentzeko eta neska berriak animatzerako, osea arraunean animatzerako hobea izango dela, ez. Emakume epailearen abia puntutik ekin diogu elkarrezketa honi, urteotan esperientzia pentsatzen dugu anitza izan duzula, profesionalki garatzeko aukera eman dizuna, baina emakume izate horrek behar adinako alegin gehigarri bat eskatu dizu, sama bat izan da. A ber, esango nuke niretzako, nik bintzat sentitu, ez dut sentitu karga hori emakume izateagatik, baina egia da txiki-txikitatik mundu hau bizita, banekiela nun sartzen nintzen, zer egin behar nuen, naiz eta bueno, berria zaren eta gauza asko berriak diren edo ez, badakit, oso, banekin nun mugitzen ari nintzen, eta nik uste hori niretzako pertsonalki abantaia bat bai izan zala. Norbaiteri igual zama ni nintzela iruditu zaio, baina behintzat neri ez diate sentiarazi egin emakume izateagatik, bai? Hori nik beti argi esan dut eta zentzu hortan ez dut inoiz emakume izateagatik arazorik eduki. Gero atetatik atzera ez dakit zer esango duten, ez? Bai kirolariek eta, baina bueno, niretzako behintzat pertsonalki ez da zama izan, baina nik uste azkenean zure lana ondo egiten baduzu edo jakinda, ez, eta kirolariak sentitzen baduzu hortan, nik uste kasu hortan ez dela inungo diskriminaziorik egon emakumea izan naizelako edo zailtasunik jarri dizkidaten. Hori edo ez ditut sentitu gintzaten. Edo nola ere, alegin bat beraz egon badago emakumezkoak inkorporatzeko epaile lanetan eta kompetizioan ere bai. Bai, porque gainera nik, osea ez dakit, ez justu igual gauden emakumeak ere denak arraunlariak izandakoak gera eta igual ez hori izan da igual beste ez dakit zergati, baina igual gizonezkotan bai animatzen dela igual arrauna ere bizi ez duen, bueno, edukiko du bere esanahia o bere zergaitia, baina bai, osea egia da neska oso gutxi animatzen direla lanuntara, egia da mundu hau ezagutzen ez baduzu, nik beti esan den, ni arraunean hasi nintzenean niretzako guztiz gizonezko mundu bat zan. Osa, nik uste aldagelarik eta emakumeak ez genuela. Nik esango nuke lehenengo urtetan gelatxo batean aldatzen ginela. Eta, osa, esan, eta azkenean bai izan dela ez edo irudikatzen zela gizonezkoen kirol bat bezala, ez? Eta bueno, gaur egun zorionez gauzak aldatu dira eta orduan, bueno,
ezakit, nik hemendik ahal izango gonu, ez? Animatu neskak animatzea ere pai izatera, eta bueno, nik ere esatet, kirola, osea, emakumeen arrauna gora doan bezala, honek ebai gerora eukiko ditu bere fruituak, ez? Bai lanetan, esan, eta arraunlari horiek ere noiz baita igual nekatuko dira, eta esango dute, jo, bera, hasiko naiz, orduan, bueno, igual prozesua luzeagoa izango da, baina nik ustet dana lotuta dagoela, ez? Zentzu horretan, ibilbide honetan, baduzu momentu edo une zehatzik identifikatuta, une kritiko bezala, mugarri izan direnak, arrazoi bategatik, ala besteagatik? Bueno, esango nuke ni hasieran igual bai, urte mordo bat daramazkit honetan eta egia da momentu kritikoak asko bizi izan dugu eta gehien bat ez jakintasunagatik edo, ez? Igual hartzitu zure erabaki batzuk, pentsatzen duzuna gainera igual gero hartzitu zen ez duna izango hainbesteko relevantziarik eta batean konturatzen zera, ostras, si erabaki txiki honek, ez, nola eragin dezake holako zea handi bat, ez? Edo, bai, baldintzatzen duela norgehiagoka oso bai, baten emaitza. Bai, hori da. Eta orduan ikustet, hori, neri, osea, esango nuke epaile hitza ere erabiltzea ez zaidala gustatzen. Badakit hori dela gure izena, baina bueno, ez konnotazio oso gogorra dauka eta nikuztet neri denborak beintzat erakutsi dela epaile izatera iritsi baino lehen ez, hainbat tresna martxan jartzea puntu hortara iritsi beharrez izateko edo, ez? Sanet, askotan igual telebistan dut ikusten dira estropadak, eta da, komo, bueno, bai, epaileak erabaki du, hau, ez, eta kriston zigorra, eta hori, ja, baina eskibual horren aurretikan egin dezakezu, edo lanketa handi bat, edo ez, horrea ez iristeko, badaude momentu asko, naiz eta lanketa, aurre lanketa hori egin, momentu hori iristen dela, eta erabakiak hartu behar direla, ez? Esate baterako? Esate baterako, bai, azuk imaginatu ja estropada batean, zoazela traineruen atzetik, eta ja, behin, guztiz elkartzen direnean edo ez, momentu hortan, baina normalean, iristen da momentu bat ja, ez, santzio bat edo bai, interbentzio bat, ez da? Bai, orduan horren aurretik, ni adibidez, ni ez etitxoiten momentu hori iristera. Nik aurretik oharrak egiten dituzu. Bai, benoa bereikin itzegen, patroi nua bizatzen, nahi zukontuz, porque zuzo, oza, ez, hau pasatzen bada, zure errua izango da, edo bien errua izango da, orduan, bueno, usten diet pixkagio, ba, jakin da, azkenean gure lana da, arautegi baten barruan danak alik eta parekideen lehiatzea eta parekidetasun horren barruan ba, ez biak baldin badira beraiei kalte egin behar diotenak eta besteei ez ba bueno abisatzen diet ze momentutan dauden eta beraiek hartzela erabakia ez kirolariak dira eta ba patroiak dituzte eta dena delakoa baina pos nik bai momentu hori iritsirako, osea iristerako albadet aurretikan abisatzen jo naizue, hau kontuz porque ez dakiz zer, ba netzako ez epaile lan bukaerako lan hori ez egitea nahiago dut. Edo nola ere, aipatu duzun testu inguru horretan aritzeko, pentsatzen dut, tresna batzuk zure baliabideak ere nolabait garatu egin dituzula urte hauetan, horrek konfiantza bat eskatzen duelako norberak bere buruengan. Hori lantzerako orduan, zure buruarekin egin duzun ariketa da soilik, ala lantaldeak eman dizu konfiantza hori, nola ikusten duzu konfiantza horren garapena? Ez da, ikustet azkenean, esango nuke, epaile taldearen artean, epaitzeko era oso ezberdinak daudela. Ez nuke esango zein dagoen guztiz ondo, eta zein ez, bera azkenean azken muga berdina da. Esanet, arautegi bat dago eta arautegi hori martxan, betearazi behar dugu. Orduan, ez dut esan nahi beste lan egiteko era gaizki dagoenik, baina niri denborak erakutsi dit, nik saiatzen aizena bintzat erabiltzen, nire burua hobeto sentiarazten dit, eta uste azkenean, eta ia ez dela bakarrik arautegi bat betearaztea, baizik eta segurtasunagatik ere ekiditzea, ez? Momentu tenso asko, edo, bueno, tenso, eta zerbait grabea pasa daitekela, bai, ez da, enblande, bueno, jun zaitezte zuek, talka egin, eta ez, segurtasun aldetik ebai, erabaki batzuk hartu behar dira hori ez pasatzeko, ez? Azkenean gure lana, bai, arautegi bat betearaztea da, baina berein segurtasuna bermatzea ere alde nenean bada, ez? Gainera, hitzak berak ematen duen aukera, ez da? Epaile baten lana beti jartzen dela auzitan.
Hori da. Inor ez dago beti erabat asebetuta. Ez, baina bueno, ni hori ere beti izan dut, arrauna, ez dakit beste kiroletan arbitroi eta hau pairatzen duten, baina egia da arrauna azkenean, osea, ez dakazu marra bat esaten dizuna hau kanpoan dago eta hau barruan, ez? Baloi bat izan daitekena edo hemendik aurrera jokoz kanpo izan da eta, ez? Eta begiratzen duzu eta erabakitzen duzu gero ea jokoz kanpo izan den edo ez. Arrauna bueno, dakan ia politena da niretzako bai, zea natural batean ez, egiten dela, baina horrek ere gure lanerako behintzat baditu beste ez, beste zea ez hain gustokoa, pues, baina bueno, ezagitz, gero ere egia da, teknologikoki ere, AZT ligan adibidez, pues, badaudela medio asko eta horrekin pues, oso lagungarri dira, neguan ez hain beste, orduan da pixkat, bueno, pues, nire iritzi zemen doa eta horrekin goaz. Baina, bueno, zentzu hortan, ba, esango nuke gure arautegi baten barruan ere milaka interpretazio egin daitezkela, ez? Uh-huh. Momentu gozoren bat, bereziki gogoan duzuna, edo pozara handizuna, kutuna duzuna zerbaitegatik. Nik esango nuke igual azkeneko denboraldiak, ez? Behin ja nik uste guztiz konfiantza hartuta eta ez nuke esango lasai noanik, nire lana egitera ez nolako lasai eta gustatzen zait ere urduritasun puntuari ukitzea, ez? Uh-huh. Ba, horrek esan berako beintzat ez dakit, ez serio hartzen duala nire lana edo baina bai izango nuke azkeneko denboraldietan igual askoz ere lasaiago nagoela gero lana egiterako orduan eta denboraldia bukatzen denean eta ikusten bait dena ondo jundela eta bueno, ez? Ni pozi nagoela kirolarirekin bai, ez? Erlazio ona daukat, ez dakat eta orduan nikuzte ba, esango nuke hola azkeneko bi hiru denboraldiak bukatzean beti ez dakit sentsazio hori badaukade, bueno, badakit beti gauzako betu daitezkela, baina bueno, okertu ere, ez? Eta esan dezakegu beraz, nola baiteko heldutasun batean senditzen duzula zure burua profesionalki, arraunean daukazun arduran gaur egun? Bai, esango nuke azkenean urteak eta esperientziak bai eman diatela, ez? Orain gauzak beste batera bizitzeko aukera hori, ez? Lehen, goatzen naiz askotan estropada bukatu eta ez nekien, ez da nun nengoen, osaz, nork irabazi duen estropada, orain nork irabazi duen ere batzutan kostatzen zait, oso itxututa goaz, baina bai, beste, ez dakit, ez beste goxotasun bat hartzen diot orain ere lanari, ez? Betiko presioa dago, pues azkenean arbitroa zarelako, baina aldi berean beste disfrutatzeko era bat iristera, ez? Osea, lortu dut iristea eta azkenean bai, hori. Honekin ulertzen duguna da presioa kudeatzen ikasi duzu uretan. Bai, uretan eta lehorrean, azkenean bai, eta nik uste presio hori kudeatzen jakitea eta bueno, eta ezagin norbaitek zer galdetzen badizu erantzuten jakitea ere, osea, azten zarenean arautegi oso zabala da eta galduta zaude eta ez dakizu ez eta nik uste urduritasun guzti horiek zentzu horretan alde batera usteak ebai jo ba lehen esan dudana ez azkenean estropadak bizitzeko bestera batera bizitze ditut orain eta askoz gustorago nago noski. Edo nolare pailelanei buruz aritu gara, alare konpetitzea gogoko duen persona zara. Ez diozu sekula utzi konpetitzeari. Gaur egun atezain lanetan ere ikusi zaitugu. Bai. Bai, hori bia beti ez dakit. Nik uste txikitatik futbola asko gustoko, osea, bueno, uste ez badakit. Asko gustoko nuela, baina ez dakit. Nik uste etxe askotan pasako zela, ez? Ba bueno, nola aita arraunlaria, ez? Den orain entrenatzailea, ba bueno, arraunean hasiko naiz. Baina beti neukan ze hori eta jaia da barrauna utzi nuenean, gero epaia hasi nintzen. Eta hori eskeniz diaten Antiguan taldetxe bat egin nahi zutela eta probatzen hasi nintzen eta baita gaur egun areto futbolean nabil konpetitzen eta bai oso pozik, inoiz ez da berandu. Azken aipamen bat aita aipatu duzu, neba ere baduzu. Argazkilari lanetan ere ikusi izan zaitugu, gogoko duzu diseinu mundua, hori nondi datorkizu? Ama beste parte da, ama juten zen aitari argazkiak ateratzea. Bai, ama argazkilaria izan dakoa da urte askoz, eta bueno, naiz eta bere ogibidea ez dudan jarraitu, ba, hobi bezala edo, bai, txikitatik ere berekin ez, laguntzen asko ibilitakoa naiz, eta bueno,
orain hori daukat hobi bezala, asko gustatzen zait, baina bueno, hobi bide bezala orain arrauna daukat, así que lan asko dugula aurretik, oraindik matxismo eta mikromatxismo asko daudelako, eta borrokatu behar da, eta atera bargara kalera eta reivindikazioa egin. Ze sektore daude zuretzako feminizatuta gaur egun? Batez ere zaintzaren sektorea. Zaintza, garbitzeko lan guztiek, hoteletako lan guztiek, bai hostelerian eta holan, gehienetan emakumeak izaten direz. Bidez, etxeko langintza edo etxean lan egiten duten pertsonak askotan, garbiketarekin zer ikusia daukaten lanak. Zainketa sektorean lan egiten dutenak, ere sektore sozialean, hau da, gizarte langileak, hezkuntzan ere, orza, zaintzarekin erlazio duten lanak. Bueno, nik batxilerretik atera ginenen, oza, gauz ikasten medikuntza eta ikusten da argeta garbi, ba, ingenieritzara edo joten direla mutil gehiago, dagolako lotuta edo gehiago mutilekin, eta erizaintza, medikuntza eta hori guztia, gaur egun oraindik mutil mediku asko dauz, baina hala ere ikusi da ba dagola lotuta neskei edo. Na igual zaintza edo umekin egoteko edo irakasleak adibidez, hor emakume proportzioa askoz ere handiagoa da. Jantokietan ere. Bai, umekin erlazioa daukan edo zer gauza gehienetan emakumeak ikusten dies gehiago. Zure ustetan emakumeekolako egun baten lanan librantza izan barko luke? Gaur borroka egiteko gune da, gaur ez da lan egiteko gune. Eta denak gelditzen danean, zelan zen beharrezkoa garen. Nik bai egingo nuke greba bat, bakarrik emakumeek egin zeta saketen greba bat, ikusteko zen garrantzitsuak garen sektore danetan, eta ikusteko gure falta beharrezkoa dela, baina nik ez nuke esango dela egun libre bat, ez delako jai egun bat, hau ez da euspakizun bat, gu ez gaude ospatzen aldarrikapen hau, azken fina guk gura duguna da hori, aldarrikatzea berdinak garela eta eskubideko berdinak izan behar direla. Orduan nik ez nuke egingo egun libre bat bezala, egingo nukena da greba egun bat. Nire ustez gaur da borrokatzeko ze falta zaigun gauzari buruz ez jaia egiteko aldarrikatu barik. Ni goratzen ez, orain ja ez dute egiten ezin dudalako, baina erien dela urte batzuk egiten un huelga edo greba, ba, azken finean modu hon bat delako jendeak ikusteko zelan emakumeak gelditzen bagara, munduak gelditu egiten dela eta greba egin nuen urtean argi ikusi izan ikastolan emakumerik ez zirela joan eta ez zirela, ez da klasek emoen ez da ezer, orduan modu garrantzitu bat edo modu oso hon bat da grafikoki edo bizualki ikusteko gu galditzen magara ba mundua galditu egingo dela. Bai, zelango hitzeko zezuela. Ez que badirudi esan dutazuna galderak eta berak badakiraz ez. Zu ez ara izango politiki, eh? Ez. Ah, bale. Uste dozue espainiarko eskuinak feminismoan inguruan dauden gaiak eta urteten direnean beti hauren kontra egiten dabela eta gaur egun daudela oso metitze, esan dezakegu? Nik uste dut baiet, nik uste dut argi dagoela bere politikan ez dela sartzen emakumeen aldeko politikarik. Osa, azken finean beraien politikaren alde nabari bat da, naiz eta beraiek esan beraien partiduetan dauzela emakumeak, da emakumeen eskubideen kontra jutea. Osea, beraientzako jarraitzen dutelako beraiek potere, guk ez daukagun botere bat izaten. Eta ordan nik bai uste dut daudela bai, hori sartzen, gure borrokaren kontra. Atzo ikusi genuen adibidez adierazten digu ba, daude gauza pilok mugatuta daudela oraindik. Nik uste dut beraiek erabiltzen dutela feminismoan beraiek gura dute moduan eta aldatu egin nahi dutela feminismoa zer gura dago izan, obviamente da beraiek tikiznikiz edo rabia moten dielako gauzak lortzen ditugulako. Eta horregatik beraiek aldatu nahi dute eta egunero ikusten da hartu egiten dutela diskurtsoa eta bere erara edo moldatu egiten dutela. Baina beti izan da, Espainia beti izan da rancia machista, patriarkado total, hori ez da aldatu. Baina hon jazkenean igual agresiboa da diskurtso hori edo baina hori aldatu hori beti da nik izan da, eh? Eta mundu feminista batera jotzeko, zuk zure ustetan zer aldatuko zendun lehenengo gauzie? Edukazioa. Lehenengo ikastolatan eta oin eskera jente gazte pilo bat dau manifestapenean, eta hori da, zeo zer ondo egiten dauelako sozidadean, informazio eskedekie jente gazteak,
guk ez dugu leuki gure garaien, eta informazioaz, edukazioaz, edo noraldu algara, baina, klaro, hori aldatu inbardaz, azkenan ikastolatan, eskolatan tana, handiño, soziede patriarkala da. Eta hori aldatzen badugu apurka-apurke, hortik aziratik ja gorantza joango gara. Hori da, ba, gora borroka feminista. Beti, gora. Dut ez dago lan lehenengo gauza da. Nik uste dut gauza danak direla oso garrantzitsuak heltzeko feminismo batera. Azteko, gure kontra doazen zenbait aldarrikapen ezabatuko nituzke. Zenbait, azkenan botera daunden zenbait ente edo politikoengatik. Nik uste dut dela elkarlana, danon artean jutea aspektu txikitsuak lantzen, eta hori. Gaur egun oso garrantzitsua, usuario bat jartzea eta jartzea nahi duzuna min asko egin alduzu, mogollón de post machistas, publicaciones, comentarios, soberan daudenak ta gaur egun min asko egiten dutela emakumei, mensajes, fotos polla, tal, sobran completamente eta hori landu behar da eta niretzat soluzio errazena DNI jartzea, si te vas a hacer una cuenta y así te localizan y la gente se callaría más la p***. A ber, ezka arazoa da hezkuntza. Azken batean txikerra garenetik ikasten badugu errespetuz tratatu behar dugula mundu guzti berdintasunan, ba oinarritutako hezkuntza jasotzen badugu, etorkizun batean ez lirateke injustiziarik beteko, ezta edo? Bai. Zerik esango nuen, ba, jende asko daukala pentsamendu bat, baina hereda beren etxean edo erakutsi dieten gauzengatik edo, baina azken oso zaila da pertsona batzuk azkenan bere umei edo erakusten diete beraiek ikasuten edo beraiek pentsatzen duten, orduan hori aldatu beharko zan. Eskerrik asko arrantza ingo gu, ez da gora borroka feminista ingo gu. Arrega, ba, bat, bi eta hiru. Gora borroka feminista! Uholdeak proiektua izenak esaten duen bezala uholdeen inguruan hitz egiten du. Pasaren urtean Justonia Atarrabian egon bizitzen eta oso gertutik bizi izan nituen Atarrabiako uholdeak. Orduan, momentu horretan hasi nintzen pues pentsatzen pues hori, ideia polita izango litzatekeela uholdeen gaian zentratzea nire proiektu artistiko hasteko. Nire pasatzen zaidana da benetan, osea, momentu hori non arazo bat daukazun eta konpondu behar duzun. Landa eremuan izatea niretzako normala izan da, ze hemengoa gara, tailerra hemen dago, herri txiki batean, orduan, osea, ez diogu atentzio asko jarri, joan den urterate, deskubritu genuela, landa eremuetan ari direla gauza asko mugitzen. Eta hemen zedekogu loralize, euskal kulturarekiko zaletasune sustatzeko jaialdi zedekogu bera. Bilbon ospatzen da, baina gaur egun ja, euskal herri osoan ezagune da. Eta berton ikusi aldugu ba, pelikula, bueno, sinemako filmak, bebai, dantzaldizek, poesia, bertsolaritza, literatura eta era ba, euskal kulturan dauzen era askotako gauzek. Ez dakite zuek bai Fresnedo eta Maider Galardi egon basarien nonoiz antze? Noraldi zen? Ez, baino aurtengo plan kristalona dakat, martxoaren 25en Loraldia terminala deituko dan egun bateko jaialditxoa bezala, gazte sortzaileen ba, bost ekitaldi daude, tartean Formol laborategiaren album,
Abiaren kontzertua eta erre emankizuna. Uh-huh. Así que igual uste dut gainera aurten... sarrerak agortute dauzela horrena, ez da? Así que igual aurten estrenatuko naiz. Oh, ze ondo. Oye, interesante. Nena ez egon, baina, bueno. Jungo zinen? Noski. Hombre, ondo solaten dago, ez da? Bai. Ba, aurton, ez dakit bat izun maider, baina Gabriel Aresti gogoratuko dabe, eta bereziki berari prestautako egun oso bat dau. Zeuek, zeuen aizengo bazan loraldiz, Nor hartuko zen duen, nori gogoratuko zen duen, nor gogoratuko zen duen barkatu? Nik uste, zera, tertulio honetan, espazioa hartu beharko lukeela, Maiderrek, oin dela egun batzuk, idatzitako txioa, kasu honetan, EHUn, ez? EHUren areto... Ai, behitzu, ekarteko izen naze, Bizkaia aretokoa, ez da? Nik uste lotuta dago. Ai, ama, pero, Maiderrek azaltzie zer egoa. Ba, junintzen hitzaldi bat ematera, bueno, moderatzera, eta Bizkaia aretoan zen, EHUren areto bat, hau da areto publiko bat, eta bertako gela edo forum guztietako izenak ba, Euskal Gizon ilustrenak ziren, ez da? Arestibera, Etxepare, Txillida, Oteiza, Barandiaran eta beste hainbat eta eskatzen nion EHUri buelta bat emateko zerrenda horri, badaudela emakume pentsalari, ikerlari, sortzaile, abeslari, idazle, emakume pila bat. Hasi behar baldin bagera omenaldiak egiten eta hildakoak gogorarazten, pues esango nuke Mauriziari ingo niokela nik omenaldia, ba ezakit gainera ez dakit orain eraberritzen ari da nere Pandero eta Trikitixa eta Euskal Kultur Musika. Bueno, dokumental musika. Bat ingo da horren inguruen. Bai, eta... Aire dokumentala, orduan potente dator. Ba, jake hortan gauden eta Ines Osinabak eta Lore Argaratek ere badakaten emanaldi bat montatuta eta bar, pues ja all in eta Mauriziarekin atope. Bai, nik igual pertsona zehaz bat iaz, baina bai Euskal Herrian pedagogia ere moan hainbat eta hainbat aportazio egin duten emakume horiei guztiei, igual. Uh-huh. Eta... Zutanari batera. Bai, kolektu. Ba, izan atxik ez, bai. O Vicenta Mogel, berdin dit, igual dit. Nik primir estarbe. Hala ere, igual ebai gomendatzea loraldiari eta EHUri emaria deskarga... Uh-huh. Ba, bitxu, bai, hola nik izen asko etorko beak esen burure. Bireak hartzeko, bai. Ze bakarrik, gainera, ez bakarrik galderan erantzun, baizik eta beste asko, hori ja egize da, danak ez diela euskaldunek eta ja mundu osoko emakume gauzela hartzen orduan. Eta han ustot Bizkaia aretoan bakarri dauzela euskaldunek, ez da? Zuki gondosun argazki. Ez bebai, Txilandiatik ba, ikusi dotzu zer, eta erantzun egiten dotzu, ez, Maider? Erantzuten dotzu, ia non hori bebai harino bururatu dakola hori, eta antza horrez geroztik bebai UPV-ko gela batzuk bai hartu dabela emakumeen izena. Bai, kasu honetan Leioako komunikazio fakultateko zenbait izen aldatu edo izendatu dituztenen emakumeen izena jarri dituzte eta egia da areto edo bueno, Bizkaia areto handi hortako plaza bati jarri diotela ere emakume baten izena. Osea, asuntoa da, anekdotikoa dala eta beti dala korrekzio bat. Bakarra bueno, eta korrekzio ez dela hartzen dala emakumeen izena jartza eta ez berez, ez egun, osea, berez ez egun hortan pentsatzen. Beraz, nire eskakizuna hori da, ez areto bat gehiago irekitza, ez? Nire eskakizuna da aldatzeko hor daude. Hau da, Txillidak galdu dezala bere aretoa. Hori da nere eskakizuna ez da areto gehiago irekitza, baizik eta daudenak, beti esate dugu, ez? Txillidak, kendu, txillidak. Ez, baina, karo, gutxiago kostatzen du gehiago izatea daudenen posizio privilegiatu horren gaineko gogoeta bat egitea baina. Hemendik aurrera, Txillidari nik galardi gehitzu. Ondo. Ondo, ez da, perfecto, perfectoa. Zelango importantziz edo deko olako festival bat eukitzi Euskal Herri, zen olako kultura sustatzen duen festival bat eukitzi, zuentzako? Erabatekoa, eta
izan ere, atzeratuko nuke. Bilbon eta gainontzeko zea, hiri, zein herrietan. Osa, ingo nuke igual zabalagoa, o ibiltaria, o ez dakit. Baina, ze ingo zen duen, no? Ibialdiz, Nafarro, oinez eta honen modukoak, edo ingo zen duen rotaten. Formatu ez dakit, baina Bilbotik ateratzea, Bizkaiatik ateratzea interesgarri egitezak, ez dakit. Eratzea pixkat Euskal Herri. Adibidez, badago Atlantik aldia Errenterian, uste eta ziburun ere egiten dutela liburua azoka bat beste kulturrekitaldi batzuekin ere. Bai, holako kulturrekitaldizek egon dize, hien, ean, poesia agunak egoten dabe, bai, eta... Zormene, Galdakaon... Hori da. Bueno, bai, bai, batzuk, bai, ber, igual dino, orokorrien Euskal Herri mailan, adibidez, Ibilaldize badakigu Bizkaian dela, pues guau, Nafarroan ez, Nafarroan guau, ba, holako oso zer egoti urtin baten edo, ez? Ba, Gipuzkoan, Apurdin... Ez dakit loralia edo besteren bat, baina loralian formatua replikagarria da. Bai, hori izan nahi dut. Bai, bai, bai. Eta garantitzua. Orduan bai. Bardon esango txagu loraldikoari, mesedez, edatu zaitezte. Bai. Edatu zaitezte. Bai, ez da? Bai, bai. Zan kamararit esan, mesedez. Venga. Edo non, atoratu. Edo non, niretzean. Bueno. Antxonto jeriak inman moduen, ez da? Bero eka bakarrizketak ima rekoizieta. Neko espazio kultural interesgarria da nire, txea, bai. Noi basun, ingo guzu zer. Maide galardi eko gu, jaz da txillida, ja galardi da, kontuz. Bueno, zokoa geha, kasi. Euskal kulturari dagokionez, zuentzako, zein da plan ikustokoena? Ez tozta zu esako arrize jasotzi edala, ez da? Nei asko guztat ez daitan zerkeak ikuste. Ah, oh, antzerkeak. Nei musika. Musika, bai, bai. Ez que, esan, ez que enduiztazu, tio. Musiki eda, bai, bai, baina ez dakit, oza, berez, bai, antzerkia, musika, dantza, ez que dena kontsumitu egiten dugu. Bai. Markatu oso kultursari egala programa honetan, ez? Oso, ikusten duen, bai. Oso eta militantea gainera, ez que hau ez da, hain zengo eta azte buru honetan. Tipo, ikustezea, jutezea kontzertu batea eta berdin, beti berdinak ikustezea. Bai, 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 bai. Hori egize da, egente ezagutzen zu, zelan ezazten, nire bikotik ezazten. Ez que azkenean, Euskal Herri zen danak ezagutzen zari ezetan asozileku berdinetara. Hori izan barro, ben, nik uste dut. Igual, gure kasuan privilegiatua geha, baina juton geha gure lagunek antolatu eta egiten dituzten gauza guztitara. Ez dira da gutxi. Hori da. Bueno, gehitzau, beti alda gehitzau, ez? Hori da, hori ba, hori izan dut. Bai, bai. Bale, basuretzien egogu urrengoa, ez? Maider bekertu dekogu. Era, bai. Bueno, zeuek... Esan dutzuten moduen, loraldira aurten, zu juteko esperantziko zu, eta ikusi dut bai horri biltzanela ikusten zer dagoen da zerez. Zu ibai, aurten juteko esperantzarik edo... Juteko asmurik ez, baina agenda gatelako topera eta, bueno, pues, horrendu barra dako, bai, hori aitortu barra izuet. Leku askotan ez da ordein dira, eh? Leku askotan ez, baina, bueno, nik interesa duan... Da, leku zuzena ordein duen bida. Bai, eta gaur egun, azortzia mila jatzea, zabat ere, merkear, eh? Bale, bestizkak izun bat orduan, mesedez. Gauza politze, diru barek inaldire. Bai. Inaldire, mesedez, edo guri, gube bai, algara jun, ikusi, eta gero programa honetan komentako. Nik uste, hor, diskrepo, kultura ere da ondasuma eta askotan ez zaiola ematen balio materiala eta... Claro, claro, bai, bai, brometan dira egin naz, barkatu, bromila esan. Gu sarrera ordaintzeko pres gaude, peajea gratis da negunean. Ostras, ez que hori ja beste kontu bat da. Exactamente. Baina nik antzerkion bategaitzik, euskarazko antzerkion bategaitzik, euskarazko bitxuse, ostzi, birriten junaz ni iratik usten, nik ordainduko, guztetan badaten ordainduko bat, bai, bai. Eta olatze, peaje estot nahi. Lautan jungo geha, eta zera, albun ikustea lautan jungo geha. Hemen importantea da hori, horregatik gure militantzia. Gero badago, jendea superprez dagoena, 100 euro ordaintzeko Beyoncé ikusteko, bertzen nola dibidez? Bale, ba, nire eskakizun aldatuko. Loraldia, mesedez, gu iruroko honbi dau, eta gu antzerki, musika, sinema, horren inguruen ingogu berba. Eta kubrituko dugu, dena. Kubrituko. Eskerrik asko. Ba, eskerrik asko.